Botikariak eten egin zuen bere kalamatika, JJ luze eroria baitzen lurrera. Baina Jainko aitea, zerorrek galdetu didazu eta zein sentiberak zareten krokodilitikok. Botikariak haizea ematen zion errez eta paperez eta JJ bere onera etorri zen poliki-poliki. Une honetan, krokodifil besterik ez daukat, az zaitez pilulak hartzen berehala eta etorri berriro ere. Pozik hartuko zaitut, eta ordurako izango dut hemen behar dituzun sendagai guztiak. Animo gizona, pentsa ezazu krokodilitisa ez dela gauzarik okerrena. Eta gainera, JJak ez zuen itxaron besteak esaldia amaitu arte. Hartu pilula kaxa, ordaindu eta aterantz abiatu zen zabuka. Eskerrak denagatik, bota zuen, geratzen zitzaion edukazio ondarrarekin. Konpainia ona da ohitura, eta JJak etxean sartutakoan egin zuen lehen gauza, izan zen makurtu eta oepekoa zertan zebilen ikustea. Egunero bezala. Narrasti ikaragarria, Amerikako paduretako erregea, bere harrapakinak jan aurretik ito egiten dituen animalia gurtua antzegoen geldi-geldi. Gora bera guztiez eta botikari mantaldun miresle ez ezagunez ezaxolati. JJak saldoko zapata pare bat bota zuen ohe azpira, eta logelako atea itxi zuen bere patu tristeaz gogoetan. Sukaldean eseri, krokodifil prospektua atera eta harretaz hasi zen irakurtzen, aurrez ezein literaturak piztu ezion interesaz.